Oletzero, Bai, Domingin, zer? gabonak alde gaudie. Bai, politxe gainea, edurre inguzkuta. Bai, eta zelako ondo baina die gabon berez isiak Bai, aurten urte berezixe da. ezin geike joen, neska mutikoen gana. Pasan urtien egon gitzen, aramaixuko mutiko eta neskatiakin, Bai, posposik. mutiko eta neskatiak jatolak, bai. Aurten, kartak, neskatiak eta mutikuek eskola garun bidauie. Ze ondo. Bai, zegan gu plazan ez gare gongo, ba, eskola garun da iziela kartak. Oletzero, Bai. urtero moduen lan asko ingo gau, bale, preparetan.